edo goiza gutxienez zoragarria izan dela, jaizki belgerozetan diagoa den konpainia bat da. Inoiz ez dakitzen bat izan garen, baina inoiz ez genuen plaza horrela bete. Egin behar izan dugu plaza osorik bete konpainiak bera egin alizateko, horrek esan nahi du bargi dagoela, ez? Konpainia erraldoia osatzen dugula. Eta gainera nabarmenduko nuke ere bai, konpainiaz gain, konpainiatik kanpo, badagoela geroz eta jende gehiago, jaizkibelekin bat egiten duena, eta bereziki Hondarribian egoera honen konponbidearekin bat egiten duena. Horregatik gaurko eguna uste dugu oso garrantzitsua dela, ba, aprobetsatzeko, alkateari eskatzeko, behingoz jar dezala martxan elkarrizketa prozesu bat, berak lideratuko luken elkarrizketa mai bat, alardea osatzen dugun agente eta kolektibo ezberdinekin, elkarrizketa prozesuak bide izan dezan, eta ez dezagun itxaron beste urtebete honi behingoagatik soluzioa emateko. 2019ko irudiak, ez, esan dizkizuet izan zitezkela buruan genituenak eta are hobeagoak izan direla esango nuke, Txalo Zaparradak, gure musika entzuteari usteko modukoak, eta hori ederra da. Eta, bueno, uste dut horrek demostratzen duela, bagarela, hemengo beste agente bat, bagarela, hemengo konpainia normal bat, eta beste guztiekin batera aurrera egiteko eta bat egiteko momentua dela.